ongi etorri. Dartu. Buah, sasoia. Gure publikoa, gure jarraitzaileak. Gero izaten da urtarrila, aldapatsua. Aldapatsua. Aldapa gora, gainera. Aldapan gora. Bai. Pausurik pauso, ondo zabiltz? Gastuak eta ondo ari gara. Ondo. Zanaka, bai. Zorionez gainera oraindik ere Gabonetako oturuntzak eta finantzat dituzte aurreko belaunaldiek. Bai, Zaitokatu niri oraindik. Benetan? Langostironik ordaintzerik, bueno. Zure kasuan zeitzaten da ba. Ez zu laguntzen. Bai, jaten eta hori, bai. Zapatera garbi, Ogia pasata. Bueno, orduen. Familia, azken batean. Familiak babestuta. Beti. Familiak babestutako saio honetara datozela gure lehiakideak! Nahi karita aman, Jon eta Oier, Laiaz eta Manes. Gauze derra da familiz, Eski ba. Bai, nahi kari aman, Gauze derra familiz, Bai. Berriz ere? Bai. Nahiza da. Kolore grisa, aurregoan beltza. Ez, Ez. Benetan. Sinkronizata gaur. Badago alako telepatia estilistiko bat hemen, ezta? Istripuz gertatzen dena. Ondo? Bueno, familian gertatzen diren Hola, bai. kontuak, aizpatxuek, izango zailako bat abestientzat familia, zati. Bai, hain beste urte, Azko besaten gaitxuan, zabe bauka. Egia baduzue, Bai. Gainontzen baduzue, anai, aizpa, alakorik? Nik ez. Ni bai. Bale. Eta ondo edo? Bai. Bale, os. Zemat? Bat, aizpa bat, 25 urtekoa. Ondo. Ondo. Aizpa zarraue, orduen? Berak irakazen zu bidean, hola baita, ezta? Bueno. Ez antza, bueno. Nahi kari eman eta noiztik zuek zemat urte lagun izaten? Jo, gaztetxoa ginetik. Gaztetxoak zarete. Umetetik. Bai, za? Beti danik. Hogeita bat nautu dituzue. Lagunakin bajatzen hasi ginenetik, lekitxon, orduan dixik. Ondo? Zein izaten da, lekitxon horrela lehenbiziko lagun elkarketak egiteko lekua edo plaza da, edo portua, edo zera? Eskolapia. Eskolapia? Zemat kuadrilan eta zemazari, Bastante, gara. Kuadrian hogei edo. Izenik edo badu? Ondo. Bai, ostizori. Ostizori! Zauzke dire ostizori! Hori esateko modu bada edo, ezta? Bai. Ondo, nahi kari eman esango dugu laugarren saioa zuentzat. Nahi kari hau zer du gereta beto edo zer? Bai, aurreko programa bentsatea, apuro derra pasatzen jatoz. 350 euro amane. Bueno. Nahi bai apurtzu. Geixiago. Gehiago. Bai. Bilduti, Ondo, gaur izango da helburuetako bat hori, finalea iristie. Helburu handizena. Hori. Ederto, ongi etorri eta sorte honon. Eskerrik asko. Jon eta Oier, Gabon! Gabon. Hemen gara berriz. Bai. Eta bigarren saioan, 400 euroren jabe dagoeneko. Bai. Ondo ez da? Earki. Fijatu ez egingo. Pentsa! Lanak ondo egiten ari garen seinale, miluzetik kanpore bai, gogoraraziko baitiegu, ikusentzulei, lanak batu gaituela, ez da? Bai. Bai, bueno. Bueno, aurretik ere elkarren berri bazen duten. Bai. Berez de lana deitze balin bado hori. Fatxadak egitea? Ez, lehenua. Zauzko erraldoiak ibiltzitu eta. Erraldoin Konpartxak konpartxakue. kideak zarete. Ados, konpartxak izena du... Zebe. Zauzko erraldoi eta buru handi elkartea. Eta nondi dator izena? Ondo lotua dago. Han hasi zineten elkarrekin? Bai. Lehenu bizta, ze bai, eskola berdinetik. Jo, atzera ondo egin behar da, hauen harremana ezagutzeko, ez da? Beti elkarrekin eta bueltan obrak eta lanak ere batu gaitu alegia. Bai, bueno, bai. Ados. Miluzen konforme, gustora, leku hartuta. Bai. Galdera da. Zerain arte aipatzen zenuten, ez da? Gure eguneroko errutina izaten dago izean, lan arratsaldean entrenatu, rokodromoa gauean Miluze ikusi eta gero buelta bat basoan. Orain, Miluzen hemen zaudeten honetan, Ezin, basora joan. Edo. Bai. Basua hona ekarriko du ba. Ez, baina, kaso plana da, gaur saioa bukatuta gero. Jungo ga, bueltatxo ematen. Buelta bat, txiki bat. Jakiteri badago zehazkin nora joaten zareten? Urte eta urdan eta aldea, aialdeare bai. Bale. Eta haukazue todoterrenoren bat edo? Ez, Renault Kangoo. Eta hor? Eta benga. Basoa marrena? Ai. Zema demora zibiltzen zarete? Gutxi, ordu bete terdi. Ordu bete bat, basoan bueltaka, ia ikusten dugun piztiaren bat. 12ko etxea, lota. Bale, ados. Orain arte ikusi duzuen zerarik horrela basatiena edo, harrigarriena. Bai, gauzerik ederrena. Basurria, kortzua. Bale. Igelak, mordua. Igelak ere bai, Bai. Ados. Eta aipatutakoa, da eriotzarik gabeko alako safari bat. Hau da, ikusi, eta gero etxera. Safaria gratis. Ondo? Begira. Ondo. Miluzeko safarian ere zorte hon gaur. Animo, aurrekoan 400 euro izatu genituen. Ikusiko dugu, zer datorren? Animo, Bai. Etorri garri, Laiatz eta Manes, zelan zabiltzie? Ondo. Ondo. Laiatz leku derretik. Nonguek zuek? Abadinokoek. Abadinotik. Bai. Manes, ez lotura dauzuen artien?
Abadinokoek. Abadinotik, Ados. txikitatik beti ezagutu Lagunek, betiko lagunek. Bai. Bueno, Epa, herrikoek. Nabarturak, berak nahi zuen azera, baina nik gero pentsatu duen. Lagunekoin. Herriko lagunek, ederto. Laiatz ikasten? Bai. Zer ikasten? Aurre hezkuntza Leioan. Ondo. Aurrezkuntza ikasten eta umiekin basabiltzen bebe, ezta? Bai. Bi ume zaboten? Bai. Bi ume zaintzen, txikitsuek? Bai, txikitsuek. 25 urte. Bita bost urte? Bai. Ja, eta astean zenbatetan edo, nola? Bi. Astean bi arratsalde edo. Bai. Ba, miluze jarri beharko diote nahieran edo arratsaldeko Begira, errepikapena nire hilegoak ere horixe, bita bosturtekoak. Nik astean arratsalde batez zaintzen ditut, jagoten ditut, eta behar da sormenetik ere, zertan egingo du jolas, eta hori ez ikutu, eta... Bai, ondo. Laiatz helbururekin, estatozie? Ondo pasau, ze irabaziztakipa. Ze, Laiat, animo, Laiat. Manez, ikasten zabiltz? Bai. Zer ikasten? HH. Laiatzen moduen. Aurrezkuntza. Aurrezkuntza. Nazuk, HH. Bidaiatzea gustuko eta parranda be bai. Bai. Zeo zer irabazita, inbertsio hori izango litzateke. Hori da, bai. Orokorrean bai. Atzerrian egin duzun parrandarik onena? Holandan. Groningenen, bai. Aipatzen da, herberek badutela. Ez, Parrandarako berez gaia. ez, baina. Bizkotxona. Berez ez, baina bai. Bale, zuk garrapatu zenuen Ondo. zerbait. Bai, Ondo. bertan pasonan ondo. Ados. Helburua zein da, Manez? Etorri, final Barre bat batu egin, botetie. ederto. Bale. Ondo. Zuek bakezaleak zarete. Diru bila eta tozte zuek. Bueno, alba da, bai, baina... Bale. Ez da lentasuna. Ba, ia oso ondo, pasatzen du, no? Ba, Etorri, segur, sorteo. Seguru baiet. Eta orain aktibatuko da. Igual diru goze pitxin bat, diot, zemilu zen. Ondo entzunez. Erne, langa gainditu dugu, zakuan jokoan gaur, 50.004 euro! Ia da. Publikoaren langa dintzu jaski ia gaindio zina, Esan didete, bihar eskola, lehenbiziko orduan eta zer duzu, eta esan dute, erronka. Erronka zer da? Ez dakit. Erronka zer da? Erronka. Egi duze proiektuak, bereik ere ez dakite, baina erronkei aurre egiteko prest, Lazkago Laguna Agapazioek. Segunda. Erronka, zer da hori? Ez dakit. Hau da zuen erronka? Laiaz Banes, lehenbiziko proba, aukeratu. Zertan ari nahi duzue? Ikusi zuentzat? Bai. Ados? Naikari eta Aman zertan jarriko ditugu? Fotokumeak. Bale, bikain. Triguaren berbetan, Jon eta Bier. Ederto. Venga. Txirritatxo. Zerpino? Eta etxeko lanak, Azken aldian badabil aurrekoan ere esaten zuen, plater zikinak, gaur, arropa garbitzen hasi eta... Ikusiko dugu. Alkondarak. Binaka, gainera noski. Ikusiko dugu, hitzak eta oinak, hau etxek. Ozen, zikinkeriak ito, Aurretik. garbigailua dut, Larri. arropa eta trapu, Guztiak. sartu ditut nahiko, Larri. bi alkandora dauzkata, Aurretik. irten dira, Gorri. berriro izan beharko, Dugu. herrikoen... Barregarri. Ondo. Bueno, ondo, potatxu bet. Ondo, poto txiki bat, txiki bat, Bueno, ondo. Biakatz, oso ondo. 6,60 puntu. Niri duela gutxi urdinarekin idazti. Bai, Bat sartu, berri xamarra, eta orain dauzkat kamiseta urdintxo asko. Upa. Txuriak direnak, duintasunez jantzita aurrera, noski. Hori bai, horretarako bai behar dela amaren. Laguntza, amak dana garbitzuten da, ez dakiz egiten da bien, bai dana garbitzuten da bien. Jon eta Bier. A ver, ba. Triboren berbak. Badator taula, itzen zopa zuentzat. Denpora, arraioa. Jon. Perguta da. Arraioa. Txaplatia. Arraioa. Trufantea. Arraioa. Bargazta. Arraioa. Aldei. Honetik txarrera. Arraioa. Heldu jonanketik. Erne egon. Talaian egon. Berotua eman. Jipoitu. Humoretsua. Txaplatia. Arraioa. Heldu jolanketik. Erne egon. Talaian egon. Berotua eman. Jipoitu. Humoretsua. Bargazta. Arraioa.
Heldu jonanketik. Erne egon. Talaian egon. Berotua eman. Jipoitu. Humoretsua. Trufantea. Zalditik astora. Perguta da. Arraioa. Heldu jolanketik. Honetik txarrera. Zalditik astora, honetik txarrera. Bueno, heldu jonanketik. Bai. Heldu ez, zue 10 puntu hauei, sikiera. Ona. Ondo, Laiaz eta Manez, zuen logelak eta txukun daude? Buf, bueno. Gure kanonen arabera bai, ez da esango guzti. Bai. Hemen txe logelako elementu batzuk? Irazargailua, mesanotxea, ohea, idazmaia, aulkia, armairua, koadroa, eta lanpara. Guazen, demora, ohea, Lau. mesanotxea, Manez, Lau. koadroa, Sortzi. aulkia, Bost. lanpara, Sortzi. irazargailua, Bat. idazmaia, Lau. armairua, Sei. ohea, Bi. mesanotxea, Bi. koadroa, Bost. aulkia, Bost. lanpara, Sortzi. irazargailua, Bat. idazmaia, Lau. armairua, Sei. ohea, Hiru. mesanotxea, Bi. eta koadroa. Apa, Manez. Ondo, Manez. Turboa jarrita. Azken txanfan lortu dugu. Un puntu, zer markagailura. Berako zaldia. Ondo? Nekarita Mane, imintzio darako prestuek. Bai. Bai, ezta. Hartu lekua ba, Jon eta Bier bestaldean. Venga. Puntuz eskaxamar, zara uzarrak beraz. Bulta, beldurri gabe. Animo, Debora. Bai, animo. Mane, Zezen. Txingurria. zer da hori? Eskara, joa. Ez? Erlia. Bai. Bai. Oier? Karakola gordeta. Oskola. eskutoka. Bai. Beldurtuta. Bigarrena, Oskola. Bigarrena. Sushia. Maia. Bufeta. Maia mantela. Maiko mantela, jarri. Irakurri ondo, Hirugarrena. Hirugarrena. Bi. Bi zer? Begi. Ojeadore. Ikuskari. Ez. Arkitekto. Ez. Turista, bi turista. Bai, Bai. eta? Galduta. Bai. Ondo. Bai. Txikiera. Hirugarrena. Papilla, no sé qué. Hartu lekuen. Barraskila horrena ere sartu dute den, ezta? Bai. Oskolean gordeta. Zatika esan dugu, bai. Gero, hasi gara mantela. Mantela ere, mantela. Bai. Aurrekoa, bueno. Bueno, bi, ondo, bergoina puntu. Beste hainbeste gutxienek. Bai? Jon eta Bier, hartu lekua. Bai, Laiaz Manez, bestaldean. Este no, Bota, proposamenak. Eta denbora. Bai? Eskasa, txarra. Ikantie. Mine. Karisa. Piperra. Bueno, nola egiten da Bier? Baratza. Bigarrena. Itxasue. Playan, Bai? arietan, Ez? etxun, ez. Eguzki hartzen. Non? Tumbonan. Bai. Bai, ez aulkian, ez da, ondo bai. Eta? Eski. Mendizale. Mendize. Mendizaleak mendize. Ia. Bi motxilero mendizen. Hemen ez tere egoten. Bueno, bat da. Bata, eskietan da, mendire. Mendire, bai. Hartu lekuen. Alpinista eta xerta. Ahí va.
Zama asko zegoen garraiatzeko. Bai, tunbonan geratuko gara. Nola bait. Venga, hogeina puntu! Bai. Zaiaz manez, ia inintioka, bixiago modatzen garen. Bueno. Azuleko batzuek, nahi karita amane bestaldean. Veteranoen laguntza duzue gainera. Demora. Ondo. Txorilla, Txorilla. arranua, Arranoa. animali bat aizatu. Ondo. Bigarrena. Etxia, zapatiak, etxeko zapatiak, Ondo. Txapinak dolosan. Atasko la pintxa. margostu. Atasko la pintxa den da bezena. Ze egiten ari da. Atasko la pintxa. Manikuria itxe. Hori da. Bueno. Bat da. Manikuria itzen da bena. Ba bestea. Klientia. Bai, oso ondo. Ai, ez da izan azkazal margoketa soil bat, Horaritzen, iskinak eta motzen dut. Moda da, zorionez guretzat, labur-labur eta ez ebe barik. Rosaliaren garaia pasaziren. Bai, zorionez. Zikinkari bat alako be, bai, Bueno, Ederto, 60 puntu! Nahi egon. Gero jaten eta Eta gero toksikueta. eroglifikoak askatzeko ere zailagoa. Eroglio baitu garbize dela, Pentsa. Eta zeu zeinona, nahikari amane, eroglio pasal batek eta... Gero ia beste guze batzuk. Eroglifikoek kiratxa, beste batzutan, Bai, berak. Berak. Bai, berak. Iaz batze ditugun, eroglifikoak. Lehenengo denpora. Bizkaian dago. Cervantes... Eso, Cervantes da. Zerdino. Bai? Tortuga. Bale? Bai? Portugalete. Bai? Tortuga gazteleraz hitz egiten du Cervantesek eroglifikoetan. Tortuga, P hori aldaketa eginda Portugal, patxino, ete. Portugal, ete. Esan horrela, Portugal, ete. Aurrera antzean, ondo. Ondo? Bigarrena, denpara. Zuloa daukan nire. Bila, zuloa dauka nire, Goiku ez ari da. ura, Ez? Bale, begien zer? bila, Ez, plurala. lak, Bai? Sakea, Japoniako edaria. Sakelak. Sake daria, ez? Zugentzun, bai. Zaguna oso, Bueno, lehenbizikoa sartu da, eta tragotxo bat, 50 puntu. Ondo. Gereziteko. Bai, eta. Sakiek. Ez du probatu, Ez du proba. Lorena eta bai, baina... Gogorra. Bai, Bueno, gehitxo. ustez digestibo da, bai, erre. Ondo. Eroglifikoek zer, Jon Oier? Sumatu beharko egun nuke, puntutxu batzu lortzeko. Sumako deu. Bale, Hori. usondo. Hori da jarrera. Lehenengoa, denpora. Pilotak egin du. Nor da? Pumba. Bale, irakurri? Puma. Pun. Pun, Ba. pilotak zer egin du. Puntxa. Nor da? Puskatu. Izena nor da? Pulitu. Ez. Umpa-lumpa. Charlie eta txokolatesko fabrikako pertsonaia. Eta lehenengo zatia behar dugu. Umpa. Eta perekin pumpa egin du pilotak. Eta euskizaren emankizunak entzuten baditugu, jakingo dugu pilotak pumpa egiten duela. Jon Oier, Pumpa laster eta... hori da. Bigarrena, denpora. Venga. Asteburuan bizitatu dugu. Venga, hasi. Bai? Zer da hori? Galleta bat. Ez? Zeian ari da? Tartao. Ez? Ez? Cookie. Ez? Zer de? Brownie. Ez? Behizen zer? Tostada bat. Behian zer? Pinotxo. Ez, zer esaten? Zurra. Zer esaten? Ze? Nik. Pate. Ikusten da, Patea? patea. Eta gero Pinotxo ikusten du sudurrarekin gezurra esaten duenen, eta egia. Sudur txikiarekin. Upate egia. Upate egia. Zalantzak, oi patea aldek. Bai. Tapa beltzeko gainera, bai. Punturik, ez? Punturik ez dago, Joan. Ia, lehiatz manez. Asmatukuz. Ez dakipa. A ver. Ia lehenengue, denpora. Itxi egingo dugu. Zer? Tesi. Bai?
Venga, hor dauz piezak. Tesi... Egilean hor da. Ona, polita. Pa. Musua umen izkeran eroglifikoetan. Egilea, paren tesia ikusten dugu, eta izteko, parentesia. Polita, Ikusteko, bai. Bai, Asmatzeko ez antza, baina... asmatzeko dugu, bai? Nik asmatzeko. Etxan horre Hemen besterako. egoen, Bai, bai. ondo. Bigarrenarena, denpora. Sendabelar bezala ere erabiltzen da. Marihuana. Bale. Mari, hanbotoko Mari ikusten dugu, iguana eta G eta H hori aldatuta guana, baina marihuana, gegaz be balitza duzku, marihuana. Tu manes pozik herberetan, ez da? 50 puntu, bikote! Komoina, jokoan orain. Ondo ari gara, baina eutxi, puntu egin aldela. Lehenbiziko eskuak dio momentu hauengatik izango ez bali. Ze moda diseinatzaileren kortxea darama Madonnak argazkian Jean Paul Gaultier, Carolina Herrera, Chanel edo Givenchy. Chanel. Jean-Paul Gaultier. Express yourself. Hey, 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 hey. Pase gazte Madonna, Ze guapa. Bokala? Aurrera entzun. Ze talde jotzen du entzun berri duguna bestia? Kalakanek, orekate isa, korrontzik, neomakek, Kalakan. Madonna aipatu eta. Ederto? Bokala? Erne, ze izen dauka irudian ikusten dugun espezieak? Alga, anemona, plaktona, itxastrikua. Zer da hori? Anemona. Polita. Bokala? I. Momentu hauegatik izango ez balitz. Zer bikote? Ze ote da? Aurrera? Da hori? Aurrera ba? Bai. Mesedez, Ze telesailen sarrerako kantua da honakoa. Seinfeld, The Big Bang Theory, The Office, Friends. The Big Bang Theory. Ez hori ez. Zer? The Office. Ahí va. Ikusi, benetan, Benetan, Bokala? Ona? Bai, aspalditik. Bai. Bai. Ona? Bokala, bikote? Momentu Aukera. bengatik izango ez balitz. Haze aukera, bikote? Saiak eratxo bat? Asi, sikiera, edo? Askau. Guazen? Lagun honekin elkartu azkeneko kantuak kantatzeko. Irakurri berriro mesedez. A ber. Bai, baina irakurri ondo. Bai. Badago, ja. Lagun honekin... Honekin atxez. Bai. Honenekin elkartu... Ahí va. Lagun honenekin elkartu azkeneko kantuak kantatzeko. Ez, imposible, Kontuak kontatzeko. Nahiko lan, bikote? 5. erronda, nahikari amane. Ze elikagaik ez du zapore gazia. Olibak, urdaiazpikoak, limoiak, gaztak. Limoia. Bokala? O? Lagun honenekin elkartu azkeneko kontuak kontatzeko. Kostata, Ondo! Komodina! Lekitxora! Jonek oie, reutzi komodinari eta puntuak behar ditugu, Venga, bigarren eskua. Pelikularen parterik onena. Ze taldetako abeslaria izan zen Jim Morrison. The Clash, The Doors, The Who, The Cure. The Who. Errotea. The Cures. The Cure. Errotea. The Clash. The Clash.
Belaunaldi arrakala edo. Sartu itzen osu, Ote da. Bai, bokalik ez. The Doors. Aurrera Jim Morrison. entzun. Adimentxu, zetaldaren bertsioa egiten. Negu gorriak kuraia berritxarrak gatibu. Berritxarrak. Bokala. Aurrera. Ze udalea herritatik pasatzen da Urola, ibaia. Zumaia. Bokala. Pelikularen parterik onena. Arba. Aurrera, Bai. entzun adi-adi. Itz hau estali dugu. Zeitz, eskutatu dugu, baina telorritaren abesti honetan. Ikasi, adierazi, segi, irabazi. Ikasi. Errotea, Segi. errotea. Irabazi. Bokala. I. Eta saiakera edo ez? Bueno, ba, aurrera. Jon Oier. Ze arroz mota da, irudian ikusten duguna. Basatia, bomba, luzea, basmatia. Basmatia. Luzia. Pitako bat. Luzea. Errotea, Este va oso luzia horren. Basmatia. errotea. Bomba. Basatia. No! Bestago aukerarik Askatzerik, asmatzeko. Zinematik irteten garenean garagardo batekin komentatzea. Bueno, ba. Kodo inik ez. Laiatz Manes! Ia ba, zuena lortzen duzuen. Animo. Batzuetan hobe ez asko pentsatzea. Zuek pentsatu bat ez bada. Zein da gorputzeko zainik lodietan nagusiena, jugularra, aorta, kaba, femorala. Erne. Jugularra. Aorta. Kaba. Erto. Femorala ez horre. Bokala? Ah. Eta musika gehiago. Te voy a hacer bailar Toda la noche. Nos vamos a Berlín. No quiero reproches. Karretera eta beste gauza batzuk eta zetalderena da entzun berri dugun kantua. El columpio asesino, los lesbian, Belako, Niña Coyote eta Chico Tornado. Bikote? Niña Coyote. El columpio asesino. asesino. Noski ba. Jimmy. Bokala? Laiatz Manes, Berne, zenbat herrialde daude Europar batasunean? 21, 23, 25, 27. 25. 23. 21. Ah, jota zuzti. Bokalik ez, errondo honetan. Animo! Irratsaioa amaitzen dugu honekin. Benetan? Bai, zea bestiren bertsioa. Tabernia izten? Bai, noski, txiringitu, egin du biper konbo taldeak, zea bestiren bertsioa. Eperra, amorosa, zikere, gaztetasun ejera. Eperra. Animoso, bai. Bokala? Batzuetan hobe ez asko pentsatzea. Komoina jokoan. Laiatz, Manes. Gauzei buelta gehiagi eman eta zorabiatuta amaitzea. Oso no, bikain, komoina. Tamarkagailuak onela ditugu, 320 puntu eta komodina, lekeition, 180.
Zarautzen, 260 eta komodina, Abadiñon. Zein da zuzena? Lehenengo errondan, Nahikari Amane, zeuek erantzuten hasi. Alkoholik gabeko edariak dira. Gaseosa, smoothia, amaretto, granadina, San Francisco, limontxeloa, mate, frapea, katxasa, hortxata, matxa. Gaseosia. Noski. Matea. Infusioa. Smoothia. Batido bat. Matxa. Irabiakia. Matxa. Matxa. Te matxa. Seguro. Bai. Limontxeloa. Ez da, askorik edan badezpada. Italiako likorea. Alkoholduna hola norize oso Bai, ona, oso- oso ona. Laiatz Manex? Granadina. Mitiko parrandetan, inbesteko bat. Nahikari Amane? Hortxata. Txufarekin egiten dena, gozoa. Laiatz Manex? Frapea. Frapea. Hau kafea da, bere hortan. Taula osatzeko aukera daukazue. Nahikari Amane, azken erantzuna. Komodina. Eta komodinak dio San Francisco. Alkoholik gabeko hotela. 150 puntu, egitora. Bigarren erronda, Jon eta Oier, zeuek hasiko zarete erantzuten. Musika tempoak dira. Moderato, vivo, grave, ristretto, allegro, prego, va bene, presto, largo, adagio, lento. Moderato. Tempo motelen artean bizkorren hau. Adagio. Eta Gio, sondo. Bai. Hotela. Bai, uste. Alegro. Ya está dit. Bai. Bai. Tempo harina hau. Jon Oier. Presto. Tempo azkarra. Laiatz eta Manex. Vivo. Tempo bizia. Bai. Largo. Hau motelenetakoa. Lento igual. Jon eta Oier. Prego. Izarrika. Txea. Grazie batek eta prego. Ez horregatik, bueltan beste. Laiatz Manex. Lento. Azken Hotela. erantzun zuzena. Bi ez dira zuzenak eta bat bai. Ristretto. Kafea da. Kafe Laiatz mota eta bat. Manex. Komodina. Komodino. Grave, tempo motela 150 puntu bainora. Eta azken taula, Gasteizen mugakideak dira. Zuia, Arraia Maestu, Bernedo, Arratzoa, Ubarrundia, Iruña Oka, Zigoitia, Trebiñu, Amurrio, Barrundia, Agurain, Iruraiz, Gauna. Zuia. Iparraldean. Bernedo. Sondo. Hegoaldean. Trebiñu. Hegoaldean hau ere. Agurain. Ez da mugakidea. Herri asko dago tartean. Nahikari Amane. Barrundia. Iparrekialdean hau. Arraia Maestu. Hau ere ez da ba, mugakidea. Nahikari Amane. Arratzoa, Ubarrundia. Iparraldean. Planto egiteko aukera. Bai. Berroitan. Eta markagailuak onela geratu dira, 550 puntu lekeition, 180 puntu. Zarautzen, Abadiñon 210. Eta nolabait, hanka sartzen hasita, sar dezagun barruaino. Venga. Ze Cristo. Txalo beroa, joreto, hierrazteko. Bikote, bi saio izan dira.
Tartean final bat jokatu dugu. 200 euro daramatzazu etxera. Erpozik. Bai, gu pozik beti. Bai, ez da? Estela ere, baina gehiago segiko genuken. Bai. Diru gaixo, gaizketan torriko. Ondo pasatu guzuekin, benetan, Bai, guk bai. Orain espero, etxera iritsi aurretik, hemen Miramongo basoetan barrena ere piztiaren bat topatuko duzuela, edo... Igual, bai. Argazkia bidali, ados pikote. Eskerrik asko, Jon eta Iker. Hala. Aurrera miluzen! Zarauza rieltxeroak basurde baten atzetik badabiltza, honezkero. Naikari amane, aurrera berriz ere? Bai. Ondo, gaur ero sosiago, ezta? Bai. Bai, ados. Laiaz manez? Ondo. Ez genuen espero el Hago txikiarekin, etengabe, Laiaz. Eroglifikoak zera? Bueno, aurrera egin dugu, bai, ez dakit. Konfiantza pixka batekin, horak? Ondo. Besteak beste, jarraian baitator. Sokatira. Sokatira. Hori ere, sokatira. Konfiantzarekin, jarraian zer dator, Laiaz? Sokatira. Hori da jarrera. Zuek erantzuten lehenak, hartu lekua, agoazen sokatirara. Denbora. Ze herrialderen hiriburua da Minsk. Paso. Bielorrusia. Nola esaten zaio izaki bizidunak azertzen dituen zientziaren adarrari? Biologia. Hala esaten zaio. Gipuzkoako zein udalerritakoa da Malko taldea. Arrasate. Oñati. Nortzen 2022 arte Australiako erregina. Paso. Isabel Bigarrena. Zein da 1940ko diktadore handia filmaren zuzendaria? Paso. Chaplin. Jarraitu atxotitza, nolako zura, alako? Ura. Ez pala, Bizkaiaz gain, zein euskal lurraldetan dago Urkiolako parke naturala. Araba. Ze urtetan izango da hurrengo bisurtea? Paso. 2028an. Ze aktore gorputzen zuen Maider Manterola Martin telesailean? Paso. Aitziber Garmendiak. Ze kiroletako terminoak dira plakatzea, entxegua eta hirugarren zatia? Rugby. Zein animaliaren izen zientifikoa da berriz, Ovis aries. Paso. Ardia, zein koloretako lepokoa darama Mona Lisa kuadroko neskak? Marroia. Ez darama, zenbat da 15/0? Bat. Bai. Zein herrialdetakoa da marakatu musika estiloa? Paso. Brasil, zein desertutan dago Algeriaren azaleraren zati handiena? Saharan. Ondo. Eta zein da Euskal Hirigune Elkargoaren hiriburua? Gasteiz. Baiona. Nafarroa garaiko zein herritan dago Amaiurko gaztelua? Amaiur. Ondo. Zein euskal idazlek sortu du Amaia Lapitz pertsonaia? Paso. Katixa Agirrek. Eta zein urtetan emititu zen Goenkaleren lehen atala? 1987. 94an. Zein margolari dena da Bizkarrezurra utxia obra? Paso. Frida Kahlo. Eta zein kiroletan aritzen dira Harri Herri telebista saioko lehiakideak? Harri jasotzaile. Bai. Zein herrialderen hiriburua da Bangkok? Tailandia. Ondo. Eta zein arte disiplinarekin lotzen dugu epopeia kontzeptua? Literatura. Ondo! Orain hasi gara imintioka, ezta? Laietz eta manese moduz. Ondo. Bai. Sokatiran beheusten, finalik ez, lehenengo egunin baizelkatu bai. Ondo, helburu beteta manez? Bai, ondo. Ondo. Laietz urrengo biluzen zeuen zainoanko gara. Eskerrik asko. Amanetan Naikari! Ondo, desiotako finala, berriz ere, Bai. zuen bigarrena izango dena, ailegatu da. Nola zen kuadrilaren izena? Ostillori. Ostillori! Azkenien ba, iritsi gara ba, iritsi Ostillori. Eta zakuan, Ostillori! Jokoan, 50.000! Eta 400 euro Ostillori! Bide batez, publiko ona, animo bihar goizeko erronka horrekin, zakigu zer den, eta hurrengo erronka izan da dela miluzera itzultzea. Hau pastuek, Lazka! Soto! Bueno. Erronka etxekuentzat, gurekin bat egiteko momentu aplikazioaren bidez guztia konektatuko gara, sari zoragarriak zuen arti emanatzeko, eta ian nordan Euskal Herriko trebiena, harinena eta dana zuzen egiten duena. Asko dago jokoan. Amanetan Naikari, hegaldi hartu finalera iristeko. Aireportuetan eta ondo moldatzen zarete?
Bai, bueno. Ederra izaten da joateko, Bai, segurazki, ilusioa. bai, hegazkin hartzi bueltatzeko, baino. Hala behar luke. Segurazki. Ezagutzen dituzue Euskal Herriko aireportuak? Bai. 4 aireportu, Bai. Euskal Herrian. Bakarra, Ipar Euskal Herrian, Biarritzen. Amanetan Aikari. Gaurko galdera. Biarritzeko aireportura goaz, eta udan hegaldi zuzena dute Biarritzetik. Denbora. Kopenhague. Amsterdam. Sevilla. Marrakech. Varsovia. Frankfurt. Budapest. Milán. Argel. Zurich. Edimburgo. Egiaztatu egingo dugu. Bi akats bakarrik. Hau zein zara zu baiz, hau. Akats bat bakarrik. Bai, estatu aldu, ben? Bi akats. Ez, moiongo bat. Igual pleno, vale. Pasei moeko. Argel. Txeño. Tamengo bat. Amsterdam etik. Barko penaga. Kete komena. Pian, por agua. A ver. Es que esta cantidad de digo, Santa Sevilla, Tida, Milán, etik zuzena. Gasteiz etik da irmiatik eta ez da Milanera. Ondarri bitxipez. Igual behar. Amanetan Aikari, urrezko galdera. Biarritzetik urrutien dauden biak zeintzuk dira denbora? Sartu? Zamos? Bueno, bastante ondo, ez da? Urrezko galdera pixkatu da, baina, bueno. Marrakech, udan zuzenean Biarritzetik ze plan ona, bai? Astero bi hegaldi izango dira gainera. Ostegun eta igandetan. Apuntatzeko moduen, Final hau apuntatzeko modukuen. Planak egin, hasi, ja, bai. Edimburgo, bai? Eko ederra ere. Igande eta aste hartetan izango dira hegaldiak. Martxotik aurrera. Ba nire azken Edimburgora joateko Biarritzetik, da kontroladorien... Greba? Egun bertan, egunien. Ezin juen. Solidario izan behar izan. Langile borrokata. Amsterdam, bai? Apiriletik aurrera izango dira hegaldi zuzenak. Ze ona. Frankfurt be bai? Ekainetik aurrera eta larun batetan. Milan be bai? Oh. Zuen iria, modarena, alegia. 4 hegaldi izango dira astero, Ezezko eremuan Varsovia. Sevilla bez. Biarritzek ez baitu lotura zuzenik Espainiako aireportuekin. Ezezko eremuan Budapest. Eta ezezko eremuan Argel. Onaino iritsita, bi aukera daude.
akats batera egon garelako. Edo 1000 euro lortzen ditugu, eta Sakurako bidean kokatzen gara, edo utxoiekin geratuko gara. Azken aldaketa Kopenhague egin duzue, ezezko eremura ekarri duzue, baiezkotik. Aldaketa zuzena izan da. Lotura zuzenak izango baitira, bai? Bi kasuetan. 250 euro, amanetan aikari. 1000 euro irabazteko hortxe egon gara. Beste aukera bat, urrezko galderari esker. Biarritzetik Urrutien dauden biak. Zeintzuk diren galdetu dugu. 1000 euro jokoan, urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza jasotzen badugu. Zalantzak edo zer? Bai, asko. Segaz? Bizarrak etxeaz, bai, bizakin. Bai. Afrikalean kokatu gara. Biarritzetik Urrutien, Marrakech, Argel. Iparralderantzik jo behar genuen Varsovia eta Kopenhagera. Hau batzue! Amanetan aikari, ondo, 800 euro aramazagu denera, eutxi horri, segi fin, apaztuek! Etxeko guztiei eskerrik asko bat iarren